Maider Regues, arratsaldeon. Eixo, arratsaldeon eta aze bilduma, irudietan dauzkazue, panpin bilduma honetako adibide batzuk. 2000 ondo entzun duzue, 2000 panpin daude Santxotena museoan erakusgai. Eta begira, eskuetan daukadan hau esaterako oso berezia da, ze Down sindromea daukan panpina da, eta Down sindromea duten umen, jolaserako eta haien normaltasunerako, begira, panpina hau eskuratu du azkeneko urte honetan, erakusketa honen arduraduna edo erakusketa hau ondu duen laguna, Teresa Lafragua. Hemen ikusten dituzue askoz gehiago, Daude pila bat 19. mendekoak eta gaur egun artekoak. 2 solairutan antolatuta dago erakusketa, eta nahi duen guztiak bisitatu dezake. Arratsaldeon, Teresa eta Lafragua eta Xabier Santxotena. Arratsaldeon. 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 Bueno, Teresa Lafragua hementxe, zenarremazte, eta zuk ondu duzu erakusketa polit hau, zorionak, Eskerrik asko. Eskerrik asko, bueno. Hauxe da, anima hauxe da. Hauxe da anima, ez da, oso ondo. Jarraituko du zurekin hitz egiten, Xabier. Ia konta idazu nola ondu den, edo nola sortu den erakusketa hau, eta zenbat denboran bildu dituzuen 2000 panpin. Bueno, hasi ginen oin dela 4 urte, pandemiako garaien, ez da. Zeozein biharra gendun, zegatiken jende atxektiken erten gabeta, hasi ginen eta, lehenengo izan zen 6 egun aleekin, panpinakin. Utziz, lagunek eta Teresak eta pasauzken, bidai guztietan panpinak erosten ditugu, ez da. Hori da bizio bat. Eta alaxe, hasi ginen, urrengo urtien, 8 egun bat. Joan den urtean 1006 egun. Wow. Aurten ja 2000 pasa, Eta, gauza oso ederra, oso zoragarri da. Panpinen gauza, arte utzutza baita, Eta, hori da, hori jokoa. 2000 panpine gordetzeko ere espazioa eduki behar da, zuek hemen oso ondo antolatuta dituzue, eta gustatuko litzaidake, Xabier, panpin konkretu batzuri buruz hitz egitea, ze asko dira, baina batzuk aukeratu ditugu. Hasiko gara adibidez, karrotxo honetan dagoen txuriz jantzeita, hauxe da zaharrena. 19 mendeku da, bukaerakoa, eta hauxe da kartoi argizkoa. Eta, pieza delikatu oso ederra. Eta gaina bere zaindaria, Republika Dominikanako da, baino iruroiko amarkadekoa. Eta, urrez bete eta alaxe. Eta hortiken aparte badauzku besteak. Kontatu, ze, adibidez, fondoan Marikita 10 Perez da. Bien dira. Eta, bat da zaharra, 30-koa, eta bestia oso oin dela 5 urte erositakoa. Eta hortiken aparte gero, hementxe dauzkegu beste oso berezia. Txuriz jantzita dagoen neguko erropa edo berokia daraman muñekatxo hori, ezta? Hori da, 30 amarkadekoa da, eta da kartoi arrizkoa. Eta normalki, hau oso berezi da, zegatiken jantzita dago, telakin egin, ez da? Baina beste arpegite guzti, normala da. Eta, klaro, hau eukitzea oso gauza derra, eukitzea. Nondik ekarri duzue hori, edo non agertu da? Feri guztietara joten gara, bai. Eta desenbalaje egiten da, beti ze bilatzen da, eta gero ja Teresa gortan, internetez jakiten du nongu dan ze fabrika, historia guzti. Fitxa guztia berak egiten du, dena osatzen du, altxor bat da orduan. Bai, altxorra hoxe dela. Eta gero... erakutsi da zu hause, lehen, ia Teresa. Hauxe da oso panpin ederra, erle argizerikin egina. Frida da, ez da? Frida, bai, Mexikotik ekartakoa. Eta, unen artesaua da Marco Miranda, eta hau da azkeneko panpina egin duena. Ez ditu gehiago egiten, jaiutzak eta egiten ditu. Badauzkegu jaiutzak unek egin dagoak, baino dana argizeri eta bere jantziak Frida oso
oso berezi da. oso ondo. Guretzako da, altxor bat da. Zuen azken altxorra, altxorrez beteta dago Santxotena museoa, bai, zure eskulturekin ere, eta orain, erakusketa honetan, panpinekin. Azaroaren 8 arte, hementxe egongo da ikusgai, Teresa Lafraguak eta Xabier Santxotenak bildutako panpinen erakusketa ederrau, eta etorri zaitezte, hortxe idatzita daude erakusketaren ordutegiak eta bar, eta eskerrik asko. Eta eskerrik bi bezle baduzkegule. Bai, Artziniako udaletxeak, eta gero Arabako Foru Aldundiaren turismoko saia, ez da? Oien, bestela ez da hogeiterik. Bestela ez da hogeiterik. Egin duzu eta zorionak, eta segi panpin gehiago biltzen, guk disfrutatu ditzagun. Gero arte Artziniagatik, aio, agur. Aio, eskerrik asko Hirukote, haze meritua, haze bilduma, haze lana, eta hoiek denek Artziniega bizena izango dute, ez da? Momentu honetan